Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna, zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, amen. Egin dezagun otoitz, zaindu familia hau jauna, zure betiko maitasunez, eta gure esperantzaren oinarri bakarra, zure grazia zerudarra denezkero, argaitzazu beti zure babespean, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan, amen. Hebrearrei egindako gutunetik, Kristok bere giza bizitzaldian deadar handiz eta negarrez egin zion otoitz eta erregu heriotzatik libra zezakeen jangoikoari. Eta Kristok begirune izan ziolako entzun egin zion jainkoak. Eta semea izanik ere, oinazearen oinazez ikasi zuen obeditzen. Horrela, bere betera iritsirik, betiko salbamenaren iturri bilakatu zen, obeditzen dioten guztientzat. Jauna esana, eskerrak zuri jauna. Ez ahaztu jaunaren ekintza handiez. Entzun ene herri nire irakaspena, makurtu belarria nire esanetara. Alegitan, mintzatuko naiz, aintzinago ezkutukiak azalduko ditut. Ez ahaztu jaunaren ekintza handiez. Hark hala ere, gupidaturik, barkatu egiten zien errua, eta ez zituen ondatzen, sarritan eutsi zion haserreari, bere sumen guztiari bide eman gabe. Ez ahaztu bere ekintza handiez. Jauna, zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa, San Markosen liburutik, haintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesus eta ikasleak itsaso igaro ondoren, Genesaretera iritsi ziren, eta bertan lehorreratu. Ontzitik atera orduko ezagutu zuen jendeak Jesus, eta lurralde hartan barna joan ziren. Eta Jesus nora, haraxe eramaten zizkioten gaixoak oatiletan. Jesus joaten zen herri auzo naiz baserrietan, gaixoak atarietan ipintzen zizkioten, soineko ertza bederen ukitzen uzteko eskatzen zioten, eta ukitzen zuten guztiak sendaturik gelditzen ziren. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Bi ideia txiki aipatuko nituzke gaurko evangelionen inguruan. Alde batetik ikusten dugu jendek ze nolako fedea zuen eta ze nolako borondatea Jesusekin egoteko, Jesusekin topo egiteko, Jesusen bere soineko ertza sikiera ukitzeko. Eta hortatik guk ere eskatu behar diogu jainkoari, guk ere hoixe uki dezagula. Jesusekin egoteko gogo hori, irrika hori, guk ez dezakegu ikusi gure begiz, ez dezakegu fisikoki bere soineko ertza ukitu, baino Jesus eukaristia daukagu. Jesus evangeliotan arki dezakegu. Baita, bi edo gehiago bere izenean elkartzen geralarik hortxe dugu Jesus. Eta Jesus ere behartsuengan, premian daudenengan, arki dezakegu. Horregatik, guk ere euki behar dugu, eta hoiz eskatu behar dugu jangoikoari, garai hartako Israeldarren haiek edo Genesareteko jende haiek zaukaten irrika hura. Jesus baita gure salbatzailea, Jesusen premia daukagulako,
berak maite gaituenez, guk ere bera maitatu behar degulako. Eta bestetik ikusten dugu Jesusek nola beti mesede egiten zuen. Bere mirariek, botereaz gain, bere ontasuna eta bere errukia adierazten bai dute. Horregatik ikusten dugu Jesusek bere boterea beti laguntzeko, mesede egiteko, txikienei, gehien sufritzen ari zirenei, behartsuenei, kanpotarrei, gure mundu honetan askotan ohartzen gera boteretsuek demostratu nahi dutela haien boterea kalte eginez, ikara sentiaraziz, besteak zapalduz askotan. Jesusen kasuan justo kontrakoa da, bere boterea demostratzen du lagunduz. Gu ere, nahi du Jesusek saia gaitezela bide hortatik. Guk ez dakagu, halako botereik, batzuk, kaso gehiago beste batzu baino, edozein kasutan dauzkagun, ahalmenak eta dauzkagun, aukerak eta dauzkagun, botereak Jesusek nahi du erabilditzagula besteen alde, besteei laguntzeko, besteak zerbitzatzeko, gizartearen eta elizaren mesederako. Jainko gure jauna gorputzeko ahuldadean guri eusteko egin dituzu ogi ardoak. Egitzazu guretzat betiko biziaren sakramentu ere Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zu egin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da eta zuzen. Egoki da bai, zu gorestea jauna, aita guztiz santua. Egoki eta zuzen guk zuri itunaren eta pakiaren jainko horri eskerrak ematea. Zuk Abrahami deitu eta bere lurraldetik ateratzeko agindu zenion eta herrialde guztien aita egin zenuen. Zuk Moises sortu zenuen zure herria askatu eta agindutako lurraldera eramateko. Zuk historiaren azkenaldi honetan zure semea bihali duzu, gure arteko bat izan eta gurekin erromes egindat zedin, gu pekatutik eta heriotzatik askatzeko. Espiritu ere isuri diguzu, nazio guztietatik herri berria egiteko. Herri honek zure erreinua izango du jomuga, zure seme alaben askatasuna bere lurralde, maitasunen agindua bere lege, zure ontasunaren doai hauengatik, aingeru eta santu egin batean, zure aintzaren goratzarrea abesten dugu poz betean kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zerulurrak beterik dauzka zure bizdirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogia hartu eta eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez hartza zuen eta jan guztio kontatik hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri.
Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte haudeko hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak batekin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora, Leon, gure ita santu eta gotzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak. Arritzazu zure aurpegiaren argitan, errukizakizkigu arren guk guztiok, betiko bizia irits dezagun Jainkoaren Ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure ita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utziten taldean erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zure dezurregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi zinor, zuen etxean sartzeko, baino esan zazu hitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Oi Jainko, ogi eta kaliza berean guk parte hartzea nahi izan dezu. Egizu Kristorekin gorputz berean bat eginik, eman dezagula pozik betiko fruitu ugari munduaren salbamenerako Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zu egin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela Jainko guztiadunak aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari.